ongi etorri. Ongi etorri ametsa gauzatzen laguntzen duen zurekin bat lehiaketa mundial honetara. Eta gaur, kanporaketa eguna dugu. Talde batek agur esan beharko digu betirako. Zarauzko zanpantzarrak izango te dira, ala laurok bat izenpean ezagutu dugun Gasteizen finkatutako laukote gaztea. Zanpantzarrak taldeak 374 euro lortu ditu. Eta laurok bat taldeak 478 euro. Gaurko saioan ondoren diru gehien duena gurekin jokatzen jarraituko du hurrengo saioetan. Eta batzuk joan, besteak etorri. Zelabi. Bestalde, zenbat diru gordetzen da gaur gure zakuan? 9.977 euro! Oso zenbaki polita da, ez da? Eta inok eramango aldu? Inok ere ez du esaten erraza denik, aizue. Baina zein ongi pasatzen dugun bitartean, zue ez dakizue. Bueno, bestalde, lehiakidei paso ematen hasiko gara, zergatik ez. Hasiko gara gure Gasteiztarrekin. Laurok bat. Etorri! Zein hau, behiz ayuntasunen asuntokien? Lasa, etxen zara. Ja, badakit, baina beldurra mate, leave me alone. Zertan egin dugu bere inglesak. English speak English. Ez que ikusi eta zeon. Inglesak paraskoite dugu, baina nik uste dideiatzeko beharko deula, Bai, baina, inglesa importantio... Bai. Zaku, hirugarren programa da eta ezin dugu fallatu, ez? Bueno, venga, pasen afaltzea. Jo, Iker. Eska pegauta itxura ona ez daka, baina ona egongoa, ez? Nik uste da, biat. Bueno, Ainhoa, ja falla badakau, así que gaurre topea guaz. Lauro bat! Eta Gasteiztik, Zarauztarrei lidergoa kendu nahi dion taldea, laurok bat! Iker, Maialen, Einaut eta Unai. Bat, bi, iru, lauro bat! A ber, Unai, gaur etorri naz, erdi beltzez jantzita zugatik eta gaur marroiz jantzita zatoz. Bai, baina kamiseta beltzak, galtzak beltzak, zapatak beltzak. Aize ondo, bez? Bueno. Zurekin konjuntan juteko, ze imaginatzen dut gaur ere zu izango zarela kapitaina. Ez datu kolperik ez baldin bada egon, ez kontatu. Nei ez diat ez Ez zer du nahi komentar. jakin. Gero, hitz egingo dugu gero. Bueno, zer moduz? Ondo, Nahiko pizkat urduri. urduri. Baina, bueno. Claro, gaur, kanporaketa eguna da. Bueno, por cierto, Iker, hori arroza? Ona, Ona, paretak itxeko da. arroza etxunea zan ez da. Ez. Ez, Toma. vale. Bueno, Kamara esan zen usaion azukala. bai? Bai. Bueno, vale, claro, ez que hori bideoan ez da nabaritzen, claro. Bueno, eta ingelesarekin zer gertatzen da? Australira nahi duzue joan. Bai. Ingelesa beharko duzue. Batek jakiteakin. Bai, inaute jakitearekin nahiko, ez da? Bai, bueno. Bai. Jarraitu ingelesa ikasten inaut. Eta, bitxartean, lehiatzen hasiko gara tximista fasearekin. Tximista txanda, galderak bata bestaren atzetik, bakoitzak 10 puntu eta adi, ze galdera bukatu arte, eta hau ja beti esan behar dut, galdera bukatu arte ezin duzu erantzun, besteran ez dut ontzat emango. Una izuaziko zara? Vale. Kontzentratuta zaude? Ondo? Bai. Denbora! Zenbat soka ditu gitarra klasikoak? 6. Bai. Gatza duena? Gatzatua. Ez, gazi. 8 biderbi? 16. Bai. Egungo lehendakariaren abizena? Urkullu. Zuzena da. Zein eskualdetan dago Donostia? Donostia aldea. Oso ondo. Amerikar estatu batuetako presidente oia, Donald? Trump. Bai. Egoak ebaki banizkio neria izango? Zen. Bai. Donostian jaiotako aktorea, Barbara? Goenaga. Zuzena da. Zein zuaitz mota da Gernikako arbola? Aritza. Bai. Arabako Errioxako hiriburua? Paso. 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 Txenda pasa. Guardia. Zein herritakoa da Bermeotarra? Bermeo. Zuzena da. Oioek eta beste gazti batzuek buruan dutena? Paso. Paso. Gandorra. Bai. Apaizaren lapikoa, txikia baina? Gozoa. Oso ondo. Ardien taldea. Artaldea. Bale, arrizko maila edo jarleku modukoa. Silla. Ba, ez!
Ez, Armaiazen erantzun zuzena. Bueno, guztira, 12 galdera asmatu dituzue, beste behin ere. Ostras, tximista fasea... Osa, abiak zarete tximista fasean, 120 puntu lortu dituzue. Entrenatuta etorri zarete, beste behin ere. Maialen oso guapa zaude, por cierto. Hori, zuria gero, kontatuko diazun nire hozi duzun. Baina bitxartean joan gure autobus geltokira, gure bankillora, gure itxaron gelara. Izan ere, ate joka daude dagoeneko gure zarauztarrak, zanpantzarrak. Maialenen perikitoari Peru deitu diot. Perukito. Bueno, perukito. Gure perukitoke... Perukito zergatik, Peru? Zu jakingo zu? Parkatu. Guai da, zu bizkake jago ezagutzea, eh? Zerbaitetan izango zara bila, ez? Asko! Urteko zenbat hilabetek dituzte 28 egun Peru. Txanda pasa. Denak. Bai, zuzen! Xiar. Bai, zuzen. Kuin. Osondo. 36. Zuzen. Moskou. Zuzen. Txot! Eta zarauztik, gurekin eternidader arte gelditzeko asmotan, zanpantzarrak. Peru, Beñat, Oier eta Isku. Zanpantzar! Jo, Ostras, Pedrin, Gabon! Gabo, bai. Ostras, zer meriendatu duzu, Danetik. Bueno, esan berra daukat, Peru. Ikusi dut bideoan, gure historioa, Peru eta Perukitoa. A ber, kontua da, behin Peruri ez, Perikito bati Peru deitu niola. Zeru izena azun da. Hori da, eta zeru izena azun, eta hortik aurra lagunak Perukito deitzen zaituzte. Bueno, baina izen polita da Perukito, ez da? Bueno. Kukia da. Bueno, gero bestalde, baina sekulezara izan liderra, kapitaina, baina bideon ikusi dugu, ostras, abilezia baduzula. Bueno, guztagoa nian, bai. Zure taldekide bizkak konfidantza gehiago behar dute zugan, agian. Bai. Ez bako. Euki baino, bak, a ber. Vale. Kuxu bat. Oier oso jertz polita daukazu, Eskerrik asko. eta zure kamiseta gustatzen zait. Regreso al futuro. Hori da. Zagutzen duzu pelikula? Ez. Bueno, baina, kamiseta oso polita. Hoi da. Bueno, presaudete? Bai. Badakizu Isku, zu hasiko zara galderak erantzuten, Bai. minutu bakarra izango duzue, Vale. eta besterik gabe, aurrera! Isku, gaur estelena badapiak, Aste artean. bai. Zebraren marrak zuriak eta, Beltzak. bai. Zein lurraldetan dago mundaka, Bizkaia. zuzena da. Lau hankako jarlekoa, Aulkia. bai. Oñatikoa bera, abeslaria Rupert, Ordorika. bai. Zenbat aditu maia hitzak, 3. bai. Argentinako hiriburua, Buenos Aires. zuzena da. Nor konposatu zuen Txirula Magikoa opera. Txandapasa. Txanda pasa. Mozart. Bez oso ondo. Nire amaren ama, Amona. oso ondo. Gerrian lotzeko erabiltzen da. Gerrikoa. Bai. Luraren egitura eta bilakaera aztertzen duen zientzia. Pasau. Geologia. Bikain. Azkoitiarra bada, nongoa da. Askoitiar. Bai. Eguzkitik hasita, bigarren planeta. Artizarra. Oso ondo. Pikuak ematen ditu. Pikondoa. Bai. Euskal Herriko hizkuntza. Euskera. Bai. Aita amak, aita eta ama, aitak ama. Uraska. Ez da sartu. Ze pena, Peru. Bueno, guztira asmatu dituzue, 15 galdera. Zuen marka utzi duzue. Bai. Eta Beñat, Bai. oso ondo. Oso ondo. Oso ondo aritu zara. Eskerrik asko. Hori esaten duz, gure taldekide bizka polita batzuk emateko zure oso. lidergoari. Bai, ondo idea, bai. Oso ondo, da. Bai. Bueno, jaun Andreok, honela daude kontuak. Zanpantzarrak taldeak 150 puntu eta Laurok bat taldeak 120 puntu. Laurok bat, oso ondo azizarete, baina... Ostras, Pedrin, Bai. Kortazidea, bai. Bueno, orain badakizu aukera izango duzuela bertan itxaron, ikusteko nola jokatzen duten hauek, eta zuen estrategia hobeto markatzeko, ez? Agian abantaia izan daiteke. Bueno, eta zuekian nola moldatzen zareten bigarren txandan, eh? Izan ere tximista fasea bukatu da. Eta bai, jaun Andreok, bigarren fasera goaz.
Kasu honetan, zurekin baten DNA atera behar da, taldekideen arteko konfiantza. Liderarekin bat egiteko unea da. Eta zein izango da liderra? Gure isku. A ber, kriston kanpaina egin dut. Beñat izateko liderra. Por cierto, Peru, gaurre, hileko horrazkera aldatu egin duzu, ezta? Oala ize asko ingozun da. Bai, ondo zaude, guapo zaude, beste rollo bat akazu, bai? Bai? Bueno, orduan zein da zuen liderra? Isku. Isku. Bai. Berriro ere isku. Eta ardura handiak bizkarra. Back to the future total eta back to the past total baita, ezta? Hori da, bai. Bueno, isku. Eibizara joan nahi duzue. Ibiza, bai. Zagardotegietatik pasatu ondoren. Hori da. Zu izango zara ardura guztia soinean, lepoan eramango duena. Beraz izan aio, zure taldekidei. Egurra da. Txintxo ibili. Hoi gurpariztik esatezun bere gara. Vale? Ba, txintxo ibili. Eta badakizue, zurekin bat botoia sakatuz gero 40 puntu ongo dira aukeran bestera, hogei. Eman. Bai. Zurekin bat. Vale. Eman. Nazte zure taldekide botoia portuko dute. Vale? Bai, bakit. Ja. Ez te dudat. Isku, Gipuzkoako zein herritan dago Txillida leku? Usurbilen, Azkoitian, Oiartzunen edo Hernanin? Hernanin. Justu engaina lidelak eta merkaunak inditu onduan, bastante onduan, eta... Hernanin markatuko dugu. Eta zuzena da. Bai. Oso ondo. Gainera oso ondo deskuratu duzu ingurua. Ingurua, ezakat bai. beste zer estateko. Ja. Bueno, bigarren galdera. Bai, ez da? Ez? Bai. Pare utzi. Bai? Dute. Vale. Hau zengo. Denbora. Isku artea gustuko duzu? Piskat. Zein margolari agertzen da Las Meninas kuadroan? Goya ala Velázquez? Eta unaiek badaki fijo. Velázquez ekindako da guztet. Baina agertzen da kuadroan. Ja. Bueno, ze zuzen zeinke margolarixe, baina zu kuadroaren barruan, oza, ulertzen? Ja, eta Goya agertziaka, eske... Ez da gipa. Velázquez esangoet. Vale. Zara fidatzen, Ez. Velázquez markatuko dugu. Ze Goyak, eske... Igual bai, baina ez dakit. Velázquez esangoet. Zuzen alda Velázquez? Bai! Bueno, badakizu, Las Meninas, bertan azaltzen da, la infanta Margarita, ez da, bere meninekin, eta bitxartean Velázquezek aprobetxatu zuen autoerretratu bat egiteko. Hortxeatzen agertzen da, bera, kuadrori margotzen ongo alitz bezala, aldi berean kuadrori margotzen zegoela. Osa, super kuriosoa da. Bai. Bai. Oin arte nintzen fijatu hortan. Bueno, ba, Bai da. vale. Bai. Bai. Hirugarren galdera. Beste bi koloratzeko dituk eta ze. Bai. Denbora. Nik ez egite, gutxe. Ez esan da, ez da. Ostras. Zein kolorerekin nahasten du normalean gorria daltoniko batek? Urdina edo berdea? Lagun daltonikoa dakau. Bai. Kuadrilla, bai. Nik bezagutzen du jente daltonikoa. Bai. Eta kuadrian daukazue daltoniko bat. Bai. Esko minak aimarrai. Eta Minak Aimarri. esaututen pertsonalistuena, ez dakit zeatik egan ez da. Bai, Eskaini genion, Aimar, etorri behartzine. Ja Aimar. berandu. Zuentzara jungo Ibizara. Bueno, agian hau epez. Barkatu. Horria, urdina esangoet. Bartzelonako koloria dalako. Urdina markatuko dugu. Eta nire urdina ekatu zen. Urdina zuzen alda. Berdea zen erantzun Berdea. zuzena. Ikusmen normaleko pertsonak ez bezala, morearen nabardurak antzemateko gai dira daltonikoak. Musu bat Aimarri. Hoi da, Aimar? hoi da. Venga. Beste galdera bat.
Bai, venga, ga. Bai. Zureki. Bai. Bai. Seguro esan du, Bai, Nik ez, Bai. musika. Zein talderena da Begin abestia? Coldplay, BTS, Maneskin edo Sweet California. Hau justu bakiz, oiarre gaina asko jartzezun peñiskola junge udaran eta bidian eta beti kanta hau jartzezun. Peñiskolara bidean. Hoi da, bai, eta Maneskin. Maneskin. Vale, markatuko dugu beraz Maneskin. Eta zuzen alda? Bai, Maneskin talde italiarra, aurtengo Eurovisioko irabazleak. Hau da kantua. Bai, oso mitikoa, tipikoa, oso Zu, peñiskolara bidea zikoazen horrela, begin entzuten rollo tope. Bai, eta hor diskurritu nun kanta gaina. Bai, orduntxe deskurritu Bai, kantua. bai. Zi, ondo. Hartu arnaz. Bai, Erlaxatu. bai. Badakizu orain azken hitza izango duzu, ze zure taldekideek erantzun beharko dute. Dagoeneko badituzte afixakia erakutsi. Titanic. Hortxe, ui! Bale, eta badakizue, ordenean jarri beharko dituzue. Eta zein da galdera? Zein da altuagoa? Upsis. Osa, barkoan suponitza goiko poste handienak. Karo, osea... baina nondik hasita, betik ez. Osa, altuera, osa, betik, betik, gogora arte. Partetik hande bai. Karo. Titanica, nik uste Titanica zea pupi baina hundi ekela, Pupi... Titanica? I. Pupira hondiak, Hau baina hundi jo bai, Titanic. Bai? Nik hau azkena? Bai. Bai. Pues, txekio. Ez? Bai. Errogei puntu joko. Igual, jari erdin. Segola? Txekit. Nik uste igual gorka gehiago jakin dutela, hau. Eski hau. Motaitzak hemen pare bat metro bera, Bai, eta goraino. hau goran, Bai, no? para metro bera, oso, zelago kalkuladorea zaren, oier? Nik, etxekiat, bueno. Bengo mastak, hau baldin baik basia, aspiraino, masta honean. Txekite. Bueno, Igual perutan igu da, baina... A ver, Zanpantzarrak altu aldute erabaki bat? gorka hartuko. Gorka hartuko. Gorka hartuko du erabakia. Bale, gorka eman buelta, mesedez. Titanic ontzia, Iruñeko katedrala eta pupi. Hoixe da, beraie jarritako ordena, altuenetik txikienera. Pupi baki da, altu xamarra dela, baina... Pupi handia da, baina... Bai, Ja. Iruñeko katedral, eske horreztu oso handia ematen. Baina ez da gitu. Eta... Titanic altua izango zen. Nik esango duke Titanic altuago izango zara katedrala, baina pupina dudakat, baina behaiek oso seguru jarri du azkena. Osea, ki hola xela dako eta. Zuzen alda? Bai, zuzen alda. Oso ondo. Titanicek 52 metro zituen. Katedralak, 28, eta pupik 12,4. Pupiz da handia, Ez, Txakur bat izateko handia da. Bueno, guztira, 4 erantzun zuzen beraz, 140 puntu lortu dituzu eta tximista fasean irabazitakoari gehituz gero, guztira, 290 puntu. Ondo. Eta, bueno, badakizue orain egindakoa, egina dago. Itxaron egin beharko duzuen, gure autobus geltokian, ero gure markesinan, gure bankilloan. Eta ia nola moldatzen diren gure gazteiztarrak? Danak asmatzea komeni, gaztiak? Hori esan dugu. Hori esan, bai, bueno, atera dituzue kalkuluak. Bai. Benetan, zuek templea ez galdu. Unaiek sekula. Inoiz. Unai, izango zara kapitain? Bai, ez? Bai. Esan aio, zure pixukidei. Hala. Ez bauzu ondo jokatzen unai, ikerrek arroza ingo dizo jaltzeko. Bueno, badakizue. Botoia zanpatzen baduzuen, puntuak bikoiztu ingo dira. Bestelan, ez. Ados? Aurrera. Hortxe, lehenengo galdera. Ez. Ez. Vale, denbora. Bueno, Unai.
ber, lasa itxo, matxi. Circo del Sol edo, ze, apurtu ingo, za. A ber, ie. Nor da Elastic Heart kantaren abeslaria? Sia edo Britney Spears? Ez dakit. 50-50, ez? 50-50, Sia. Sia. Bai. Zergatik Sia. 50-50 delako. Osea, ez du beste arrazoik. Zenbat urte dituzu? Nik 21. 21, ez que dakazu. Zaberrestarra, esaten dena. Osea, benetan, esaten didazu 40 urte dituzula eta sinistu egiten dut. Edo 35, edo 60. Osea, za pixkata temporala, Sia esan duzu? Bai. Bale, Sia markatuko dugu. Eta zuzen alda Sia? Bai, eta hauze da bestia. Ezagutzen duzu fijo. Hauzen. 2013ko kantua da, Sia da tipa beti flekioagaz agertzen dena, eta beti mai izeneko neskatxua jartzen da dena bere bideoklipetan, aurpegirik ez du erakusten. Ez que atemporala da. Atemporala zaz. Bai, nik entzute ditut beste goza. Beste, zentzu den duzu? Nik, bumburi. Bumburi. Vale. Bigarren galdera, mesedez. Bai. Zurekin Donostiaren ostean, zein da biztanle gehien dituen Gipuzkoako udalerria? Tolosa edo Tosa, Eibar, Irun edo Arrasate. Lehengo unian gure klaseko batek egila esan bazigun, Irun da. Bale, zurek, osea, elkarrezketa hau izan duzu. Lehengo ostegunean. Batu, pentsatzen eguen justo, zu, Zara, Arabarra, eta zure taldekideak Gipuzkoarrak dira, beraz, beraie badakite fijo. Eta batu, zalantzan nituen zurekin, baina ziur zaude, uste duzu benetan Irun dela. Feiatu ingo. Nahiz da Tolosa lehenagoko kapitala izan. Ja, hoi pentsatu dut baino. Bai, pentsatu duzu. Hola esan zuen, literalki, orduan, Irun esango. Bale, isilik elituko naiz, orduan Irun markatuko dugu. Eta zuzen alda Irun? Bai. Gonbidatu lagun hori Australiera baita. 72.000 biztanle inguru ditu Irunek. Oso ondo, oso ondo. Venga, 3. galdera. Ondo dabil, Bai. Zurekin bat. Hola, eske atemporala da. Zuk ezagutu zenuen Bibaldi? Oso tipo majoa. Ez, badakizkit bere pera batzuk, baina... Zein herrialdetan jaio zen Bibaldi kompositorea herrialdea? Suitza, Italia, Belgika edo Frantzia. Suitzan jaio zen, Italian jaio zen, Belgikan jaio zen edo Frantzian jaio zen. Vivaldi. Ba, Italian. Italia? Bai. Zergatik Italia? Izenak Italian da, eta esken nik uste Italia dela, baina emozeko. Bale, ba Italia markatuko dugu. Gustoko duzu musika klasikoa? Bai. Beiei jartzen diezu musika klasikoa? Ez. Beiei bumburi? Bai, bumburi eta beste batzuk. Zuzen alda Italia? Bai, zuzen alda. 1618an jaio zen Bibaldi, Venezian. Eta azken galdera. Eta puntu denbora. Bueno. Non eskondu zen John Ram? Ezagutzen duzu? Bai. Bale. Urkiolako santutegian edo Begoñako basilikan? Hombre, Begoñan izan behar du. Hain atletikekoa da, Begoñan izan behar du fijo. Begoñako basilika markatuko dugu beraz. Bai, John Ram, golf jokalaria, atletik zale zutxua, eta Unai, real zale zutxua. Arabarra izan arren.
badakizu atletikekoak denboraldi amaieran Urkiolara egotzen direla bizikletan? Ez, nekio. Ups, ja erantzun duzu. Zuzen alda Begoñako basilika? Bai, zuzena da. Eta 2019an ezkondu zen. Ai, oso ondo nahi, oso ondo pasatu duzurekin. Eta orain, zuk izango duzu azken hitza eta zure taldekidek erantzun beharko dute. Dagoeneko badituzte afixak. Ia eragutzi? Hola, pelikulak dira. Eta zein da galdera? Zein estreinatu zen lehenengo? Ostras, ba, Unai ez da zinezalea, Bai. Hau berria da, edobla. Hau berrina da. Ai, baino, berrina... Lehenengo, zarrena hor. Berriena hor. Unai. Zein estrenatu zen lehenengo? Zure taldekideek diote Avatar estrenatu zela lehenengo, gero Bohemian Rhapsody eta gero Joker. Osea, hangoa zarrena da. Hangoa zarrena. Ekilikoa. Ba, ni ados no. Ados zaude? Bai. Ez dakizulako. Ez, hiruak ikusi, Joker ez dut ikusi, baino... Ba, Joker oso da, oso dago. Eta zuzen alda? Bai, Avatar 2000 eta 9. urtean estrenatu zen, Bohemian Rhapsody 2018an, eta Joker 2000 eta 19. urtean. Bueno, begira dezagun nola dagoen markagailua. Aha. 91 taldeak 280 puntu eskuratu ditu, eta Zanpantzarrak taldeak 280 puntu. Bueno, 10 puntuko aldea, baino besterik ez, txikiz. Osea, libina. Eta zuekin jarraituko dugu jokatzen. Orain bai, bigarren fasea bukaturik badator erabakigarriena. Zakua irabazteko aukera jokoan baitago, baina, bebai, hementxe zurekin baten jarraitzea ala ez. Bueno. Eta hemen ez dago errebentarik ez. Ez galdu, 3. fasea. Hau bai, partida interesgarria. Azken zeter arte, pilpilean dardarka utzi dituzue Zanpantzarrak, eta zintzarriak hemendik entzun daitezke. Badakizue, esaten dut beti, baina bai, hau da, faserik edo txandarik erabakigarriena. Puntu gehien jokoan hementxe daude. 60 puntu edo 120. Segun eta arriskatzeko gogoa baldin baduzuen, ala ez. Arriskatuz gero, 120 puntu egongo dira jokoan. Presa zaudete? Bai. Hasi egingo gara. Denbora. Bueno, Unai, lasai, suave hasiko gara, bale? Bai. Oso ondo. Maixabel pelikulan, Maixabel Lasa gorpuzten duen aktorea. Blanca Portillo, Carmen Maura edo Elena Irureta. Blanca Portillo. Ustut baietz. Vale. Blanca Portillo markatuko dugu. Eta zuzen alda? Zuzena da. Aurten estrenatu da, aurtengo zinemaldian, eta zuzendaria Itziar Bollain da. Ideik ez. Zerako suerte auki duzu. Oso ondo, Unai, oso ondo. Sortu guna izatea ere garrantzitsua da, Oso. Bigarren galdera. Zurekin bat! Jazz. Animo, Unai. Aurrera begiratu behar. Bai. Zutagar taldea sortu zen herria. Uste dut Eibar. Uste duzu, 100 zenbatean? 180. 180 Eibar. Vale? Eibar, zuzena da,
Bai, zuzena da, 1987an sortu zen, eta lehenengo kontzertua Ondarriko Gaztetxean. Hori ez daren aquella. Hirugarren galdera. Zurekin bat! Bai. Bai. Eman deu. Wow. Ai, unai lasai. Gero nahi baduzu, txarte sobrantea emango dizu pixkate aizea moteko, bale? Bueno, zein da unibertsoko elementu kimikorik ugariena, eta hau iskuk badaki fijo, ze batxiergo zientifikoa egin zuen, zu zer egin zenuen? Nik letrak. Neupe bai. Letratakoan. Bai. Karbonoa esango dut. Bale. Karbonoa, dio unaiek, eta ez dut denpora galdu nahi, oso urduri jartzen da. Eta zuzen alda? Ez, hidrogenoa zen erantzun zuzena. Listo. Beste galdera. Zurekin bat! Ondo, gale, unai badaki, ez? Bai. Vale. Zein herrialdetako presidente da Jair Bolsonaro? Brasilekoa. Bolsonaro. Brasil. Bai. Vale. Brasil. Zuzen alda? Bai, zuzena da 2019 hartu zuen kargua Bolsonaro kontserbatzaileak. Ondo, unai? Ja, egin irribarre bizilat. Abrazkena. Bai, venga. Azken galdera. Ez du jakingo? Vale. Vale. Denbora. Zuek badakizue? Ustez bai. Ikerrek bai, vale. Bai ez, ustez. Nor da azkenengo Roland Garroseko gizonezkoen irabazlea? Nadal ez da. Txaron. Ah, bai, vale. Stefanos Tsitsipas, Novak Djokovic edo Rafa Nadal? Nadal ez da. Nadal ez da. Ez. Vale. Nada. Da... Ez que Djokovic oso obioa da. Baino, ustut beak irabazizula. Obioa da, baina uste duzu berak irabazizula. Bai. Ordu? Djokovic esango. Djokovic? Djokovic esango. Bai. Ba, Djokovic markatuko dugu? Bueno, markatuko dugu. Bai, ez da pena da. Eta zuzen alda? Zuzen alda, eta bigarren aldiz irabazi du txapelketa. Listo, unai. Bukotu da zure txanda, guztira 4 erantzun zuzen, 360 puntu. Oso ondo. Eta orain, tentsioa areagotzera goaz. Zuek hartu atxeden. Albaldin baduzue. Edo aio, ez dakigu. Eta orain, badatoz. Zanpantzarrak. Zer moduz, mutilak? Entxi, ba. Bai. Ez digu era xautzi. Ez, egia esan ez. Oso ondo indo, bai. Oso, datu, baina zelako umiak zareten, ez da? Eta, bentsatu onartzen duzue. Bai, Jesus. Baina zuek ere abiak zarete. Bai, ez da, bergalduta. Datu, lehen esan dizue, gure tximista fasean marka hautsi duzue, baina 2 aldiz hautsi duzue marka. Eta programa gehien daraman taldea zuena da. Beraz, zu, etzareten makalak. Ez da gutxi ez. Ondo. Bueno, venga, animo bizkat, eh? Bai. Bintzat, iskuri positibismoa pasat, edo zerbait. Gu konfiat. Isku ondo zaude ez da? Ondo. Nire zuk toaiatxu bat edo klinez batzuk izerdeak antzeko zerbait? Soengoz ez. Oaingoz ez, bale. Ez. Bueno, besterik gabe badakizu, hasi egingo gara. Aurrera. Eski aukerak ez da
zintzo bemari. Ez? Ez. Vale. Isku badakizu zer? Ze. Zu pilotaria zara, eta Unai bebai. Bai? Bai? Zaude, rollo partida totala, Agur hainen, egiten itzan. Nik eta ian. Eta eri. Bai, eta ian, bai. Oso ondo. Bueno, zein ahots mota du Ainhoa Artetak? Sopranoa, kontraltoa edo mezzosopranoa? Ez da ideik ez da gata, ez da pentsauko da soprano esan. Bai. Sopranoa markatuko dugu beraz. Bai. 60 puntu jokoan. Eta zuzen alda, sopranoa? Zuzena da. Ainhoa Artetak Tolosarra sopranoa eta munduko areto ezagunenetan abestu du. Ja. Bai. Bigarren galdera. Haure, zintzo bemari. Aukerekin agian asmatuko du, ez? Aukerekin agian asmatuko du. Gabe ez dut uste, baina. Gaur ez? Venga, a ver. Ez, gabe ez. Bale, gabe ez. Guk ez dakigu, así que, a ver, behar. Bueno, Isku. Take it easy. Nork idatzi zuen, 1984, eleberria. Nork idatzi zuen. George Martinek, George Orwellek edo Graham Greenek. Ez da git. Vale. 1984, eleberria. Bat esango eta George Orwell esango eta. Markatuko dugu George Orwell. Eta zuzen alda. Zuzena da. Eta izenbura 1984 da, baina 1958an idatzi zuen, eleberri politiko distopikoa. Ja, ondo. Ondo. Beste galdera bat. Wow. Ez que, hau. Ez. Brego bileta. Denbora. Ez que zin, ez. Zer jan ohi dute Italian Gabonzar gaueko afarian? Carpaccioa, dilistak edo Comte gazta? Ez da git. Carpaccio Comte gazta esango baino... Eta dilistak ez? Lentejak ez da git igual jango ditu, baino... Osa... Carpaccio esango. Carpaccio esango duzu? Bai. Ez da git. Bai. Markatuengo dugu? Bai. Eta zuzen alda? Dilistak. Zen erantzun zuzena, sortuan ekartzeko egiten dute. Bai, enuke esango ba. Horregatik, batzutan pentsatu behar duzu trampa dela, rollo, ez? Gero esate zuk beti pentsatzen dela trampa, lata. Normalan lagundu nahian ibili naiz pixkat. Ja. Claro, baina ez arete nitaz fidatzen. Ja, bueno, Ekazuen. Bueno, venga, beste galdera bat. Venga, zurekin, bat. Venga! Ez du oso seguru eman. Bai, goka. Nola du izena? Babesletza kontuengatik Anoetako estadioak. Claro, es que unai realekoa da. Zube bai, ez? Bai, sozioa gaina. Reale Arena. Reale Arena. Eta Reale Arena zuzena alda? Bai, zuzena da. Ai, ama. Eusko emanen bertzeu. Emanen bertzeu, Bai. Bai, emanen behartzio. Bueno, behar dotze, bale. Azken galdera. Igual, dike. Hombre, igual hau da. Zurekin, bat. Eta, ez matzen. Ez da asma. Mexikoko zein penintzulatan dago Txitzen Itza? Ez da bit. Pentsasak. Pentsasak. Txitzen.
Peninsula, Mexiko península, México. Es que Golfo de México, ezin da izan. Golfo de México, ez península da hori. Golfo de México. Golfo de México península, alda, bain duda sartu zait. Golfoa península dia. Betear península, Ze golf. Ze golkotan galdetuko zinuen penintzula baldin bazan, osea, golko baldin bazan igual, ze penintzula eta... Ez da. Culiacán no este soltauko, Yucatán, algo así este soltauko. Yucatán, ya está. Ni gaina oso Mexiko kantazalia naiz eta narkos da ikustet eta Yucatán, Culiacán, Chihuahua eta zea da. Zure erantzuna izan da Yucatán. Bai, ez da. Eta Yucatán zuzen alda. Bai! ¡Guau, chaval! La vida es una tómbola. La vida es una tómbola, dio, perukitok. Nahi kera imitatea, te. Sardoka jale alde. Lau erantzun zuzen, 360 puntu. Eta hementxe gure markagailua. Me cago en Dios. Zanpantzarrek lortu dituzte 650 puntu eta Laurok bat taldeak 640 puntu. Momentu, Laurok bat taldeari urren arte esango diogu eta ikusiko dugu, nola bukatzen den gaurko eguna. Txikiz, musito, urren arte, momentuz, bale? Aio. Eta orain bai, finkapenera goaz. Finkapen fasean aurretik lortutako puntuak euro bilakatuko dira. 3 minutu daude proba osatzeko, baina gaur asko dago jokoan. Izan ere, gure zanpantzarrek gutxienez 104 euro batu beharko dituzten, zurekin baldeaketan jarraitzeko. Momentuz, 650 puntu daukazuen, beraz, erantzun zuzen bakoitzeko, 75 euro. Hau da, puntuen 110. Zurekin bat? Zurekin bat. Normalean zorrotza izaten naiz, gaur gehiago. Bi hitz ez. Sinonimorik ez da. Vamos. Ai, oier, lasa, aier, baina erlaxatu, eh? Nervioa, azkago normala. Bai, ez da? Bueno, hasi egingo gara. Denbora. Hortxe. Ibilgailua. Luzea. Haundia. Autobusa. Ez, kamioia. Edateko. Edalontzian. Transparentea. Pajita. Ez, ura. Ura, joder. Lasai. Denbora daukazu, eh? Untxiaren. Janaria. Naranja. Zenari iba. Zuzena da, 75 euro. Piratek. Aurkitzeko. Saria. Altxorra. Zuzena da. 130 euro. Kargadorea. Sartu. Lekua. Entxufia. Zuzena da, 2 minutu. Txakurraren. Kontrakua. Miau. Katua. Bai. Hotza. Urtu. Solidoan. Izotza. Zuzena da. Argitasuna. Postea. Ematen. Farola. Zuzena da. Minutu eta hogei. Argia.
Lampara. Edison. Bombilla. Oso ondo. Eskuak. Babesteko. Berotik. Eskularruak. Zuzena da. Kitxu, bukatu dira hitzak, guztira, 8 hitz asmatu dituzue, beraz, 520 euro irabazi dituzue. Diru hori, zerpotxikora doa, etxerat hori ez dizue inok kenduko, baina, azaldu beharra daukat. Zanpantzarrak taldeak 3 egun hauetan guztira 884 euro lortu dituela eta laurok bat taldeak 478. Beraz, laurok bat taldeari agur esango diogu eta berriro gurekin zanpantzarrak arituko dira lehian hemendik aurrera. Beraz, zorionak, txikiz. Eskerrik asko. Baino. Ondo sufrituta baino. Ondo sufrituta. Pozik zaudete? Bai. Azkenean, momentuz, sekuko dirua ez duzu eraman, baina Eibizara joatea lortuko duzue azkenean. Bai, ze guztira zenbat diru irabazi duzue? 2000 nola. Bai. 2.140 euro. Elegante. Elegante, ez da? Bai, eta txarra. Hori rekorra da, marka utzi duzue gurean. Bai. Bueno, zorionak. Bueno, esan dakoa, ja diru hori eraman duzu, baina, orain, hemendik aurrera, sako irabazteko aukera ere izango duzue. Gaur, hementxe, zurekin baldeiaketan. Izan ere, finalera goaz. Hementxe, gure botea, gure zakua, gure altxorra, 9.917 euro. Bai. Eta zure ere izan daiteke hau edo antzeko bat, ez galdu denporarik eta animatu. Konfiantza handiko laukide batu, zu eta beste 3, eta zatoz. Parte hartzeko, deitu zenbaki honetara, ero bidali mezu elektroniko bat, hemen behan agertzen den helbidera. Eta kitxu. Orain, guazen jokatzera. Hasteko badakizue, gaia hautatu behar duzuela. Oan arte nahiko ondo indegu, hasi, nik ustez. Oan arte nahiko ondo egin duzue. Bai, aukerak eta bai. Ze ondo, zuen burari lorak botatzen. Guri duzue galderak erantzun. Guri botatzez behar Baina, oso ondo, peru. Guri botatzez behar guri eta erko burua ez da, ose. Zu, gaurre lorak bota dut edaz, lorak, esan dut zuet. Gaur oso guapo zegoazenela, Illorreki, Beñat Belegante, eta Oierren ejertza oso polita dela, ezta? Listo. Hau etxek dira gaiak. Egunon, arratzaldeon edo gabon. Gabon deizuela, Illorreki. Arraztion. Egunon. Nik uste gorkak gaueko gizona dara. Bueno. Nungua. Gabon, Gaueko gizona. Gabon. Gautxori. Egunon, gozategin kantakin igual. Gorkak gozategi basekin. Bai. Bai? Ega. Egunon. Egunon. Bai. Egunon, Gorka. Bai, Gabon. Bai. Egunon. Bai, egunon, bai. Bueno, hasiko gara. Bai, berko, bai. Badakizu. Bai. 3 galdera. Bakoitzak aukera jekin batzuk izango ditu, gero ez da zailagoak izango dira. Denak esmatzen baldin badituzun, super galdera erantzun beharko duzu. Hori da. Ia 10.000 euro daude jokoan. Asko, bai. Ibiza junta etorriteko bai bintzat. Bai, eta zagarrote gerozteko baita. Bai. Bueno, hasieratik hasiko gara. Hauxe da, lehen galdera. Zein filmetan entzuten da Buongiorno Principessa agurra? Hau etxek dira aukerak. La Dolce Vita edo La Vita è Bella? Beira, ez dakit, baina La Vida es Bella ikusita. La Vida e Bella izangoa, La Vida es Bella. Bai, hori da. Hori ustete, oker esan behar da, aita bat eta seme bat nazi kontzentrazio bat eramate dituela, eta aita kristonak... Ez konta maiera. Vale. Hori bakarrak ikusi da, Buongiorno Principessa. Ustet gaina horre zatuela? Osea, que, igual ez, baina... La Vida es Bella esango. La Vita e Bella. La Vita e Bella markatuko dugu. Eta erantzun hori gorde egingo dugu. Bigarren galdera. Egun beraren barruan, non argitzen du lehenago
Hauetxek dira aukerak. Madagaskarren, Japonian edo Azerbaijanen. Uste ekialdian argitzara lehenengo, gu Nueva Yorken aurretik gaude. Behaiek zenbat eta ekialdego gure aurretik daude. Eta gaina behin naiz interneten behiratzen den plan mapa gaua non da onda eguna noiz, eta guzti ekialdetik asteala, ekialdetik eguzkiaz. Interneten mapa begiratzen egoten zaraia... Batzutan, bai. Vale. Eta Japonien zangoet. Japonia, markatuko dugu orduan? Bai, ekialdena da. Vale, Japonia markatuko dugu. Erantzun hori gorde egingo dugu. Eta hauxe da azken galdera. Nor da Egunon Euskadi informatiboaren emakumezko aurkezlea. Eta hauetxek dira aukerak. Saioa Martija, Sara Gandara, Nerea Reparaz edo Gerai Diaz. Baina arte ikusi izan eta Egunon Euskadi Iban Garatekin, baina azken egunetan ez demoikan eduki ikusteko eta bakit berria dela, neska bat jarri duela. Bakit Sara Gandara eta Gerai Diaz ez diala, eta dudetan abil saioa Martija eta Nerea Reparazen artean. Baina bat esateatik saioa Martija esangoet. Bale, markatu egingo dugu, saioa Martija. Erantzuna gorde egingo dugu. Kitxu. Bai. Venga. A ver. Hasi egingo gara. Lehenengo galdera hauxe zen. Zein filmetan entzuten da Buongiorno Principessa agurra, zuk esan duzu La Vita e Bella, eta film erdia baino gehiago kontatu duzu. Bai, bueno, sinopsisa. Sinopsisa. Ia bukaera ere kontatu duzu. Eta zuzen alda La Vita e Bella? Bai. Bigarren galdera. Egun beraren barruan, non argitzen du lehenago? Zuk diozu ekialdean, eta interneten ikuskatzen egoten zarela. Hoi da, bai. Ia nondan eguna eta nondan gaua. Hoi da, bai. Oso ondo? Eta esan duzu Japonia zela erantzun zuzena. Bai. Eta zuzen alda, Japonia? Bai, zuzena da. Eta azken galdera, hauxe zen. Nor da Egunon Euskadi informatiboaren emakumezko aurkezlea, zalantzak izan dituzu. Saioa Martija, ala Nerea Reparaz. Azkenean, saioa Martija esan duzu. Hoi da, bai. Bietako bat dala ustet, baina ez dakit zein. Bale. Eta saioa Martija zuzen alda? Ez! Nerea Reparaz zen erantzun zuzena, baina Iban Garatek ere jarraitzen du aurkezle lanetan, Bai, Jakintza zu, bai, pia aurkezle ditu saio horrek. Eta, bueno, gaurko sakuko dirua ez duzue eraman, baina guztira, 2.140 euro irabazi dituzuen momentuz, eta horrengo saioan be, aukera izango duzue gure sakuko dirua eramateko. Eta kontuz, hurrengo saioan, 10.257 euro izango ditugu jokoan. Badakizuek haueko 9:30 aurrera mentxo ongarela zurekin bat egiteko presta. Jo, mua!